Nous sommes tous nés d'amour dans de vieux pays où seuls de vieux, de très vieux singes sont assis aux commandes de nos libertés, aux manettes de nos intégrités. Alors tapons-nous sur le nez. Elsi Salvador, kaixo, egunon. Egunon, Gari. Ze moduz gaur ondo? Ba, ni oso ondo. Bai. Eta zu? Ba, oso pozik nator, bueno, beti bezala, ni badakizu pozik bizi naizela. Nahiko pozik, baina... hori ematen duzu. Zure tristure egunak ere izango dituzu, denok dauzkagun bezala. Momentutxoak izango egunak baino, ni autonomoa naiz, eta badakizu autonomoek ez daukagula... Triste egoteko eskubiderik. Bueno, lan egiteko ez ezik, beste dana ez daukagu eskubiderik ezertarako. Ai, ditxosozko, autonomoa. Momentuak baditut. Bai. Baina, bueno, bereziki pozik nago, azaroak 17an eukidogu Gernikan azitoki topaketak. Bai, eta azitoki topaketak oso egun berezia da guretzako. Horrek esan nahi du, ez ditut ezagutzen ez egia esan, horrek esan nahi du, behin baino gehiagotan egin dituzuela, orduan, ezta? Ze hitz egiten ari zara, hau lehendabiziko aldi izango espaliz bezala. Hori da. Begira, 4 urtez da maguia urtean behin azitoki topaketak egiten. Bai. Eta zer dira azitoki topaketak? Behar bereziak dituzten pertsonak, zirkua egiten dutenek, elkartzen gara Gernikako merkatuko plazan eta erakusten dugu ze gauzak egiten ditugun. Baina bai? Dago behar berezia dituzten jendeari eskainita eta zuzenduta bereziki orduan. Ez, behar bereziak dituzten pertsonek erakusten dute, baina jende osoa. Alderantzi, zitxo, nik justu kontrakoa esan dut, ez, orduan. Behar berezia dituzten jendeak herriari erakusten dio zer egiteko gai diren zirkuan. Bai, horrez gaitik da hain berezia. Ze, bestea, bai da arruntagoa, ez da? Keinu hizkuntzako ikuskizunak egotea, edo bakarrik pertsona batzuentzako egitea. Eta hau gertatzen da, bai, kirolean, kirol egokitua badago, normalean badago. Guk zer egiten dugu? Guk egiten dugu inklusio reala. Bai, guretzako garrantzitsua da nor dagoen eszenatokian, ze aukerak dituen, edo ze diagnostikoak dituen, eta jendearen aurrean zer egiten duen, bai? Eta zergaitik egiten dugu topaketa hau, zuk badakizu, nik askotan berba egin dizula inklusioari buruz, eta zirko sozialari buruz, eta horrela. Bai, hori zure gaia da, benetan sentitzen duzun gaia da, eta asko bizi duzun gaia gainera, bai. Bai, ze egunerokotasunean lantzen dugu inklusio reala gure klasetan, zitatokiren klasean. Eta zer da inklusio reala? Ze batzutan pentsatzen dugu inklusioa dana egokitzea, eurek ustea bazter baten, edo eurei eskaintzea igual klase bat, behar bereziak dituzten pertsonei eskaintzea klase bat, baina hori ez da inklusio reala. Inklusio reala da denok egotea leku guztietan, ez da? Naiz eta ezberdinak izan, naiz eta behar ezberdinak izan, edo dana dalakoa, bai? Eta zein da txitatokiren joera, edo? Begira, zu behar bereziak dituzu, eta apuntatzen zara nahi duzun klasean. Ez dago klase berezia zuretzako. Ederki, klase arruntak daude. Orduan, zuk ikusiko duzu, txitatokiren betiko klaseak ikusiko dituzu hor aukeren artean, ez da? Hori da, eta izena emango duzu bertan. Eta orduan, guk, irakasle bezala, ahaleginak egin behar izango ditugu, zu taldearekin bat egiteko. Hau da, taldearen partea izateko.
Bale, esate baterako, utziko ideazo adibide praktikoa jartzen, esate baterako. Trapezioa egin nahi dut. Bai. Orduan, nik ikusiko ditu trapezioko klaseak hor daudela, esate baterako, ezta? Bai. Eta orduan, apuntatuko naiz, eta nik behar berezia balima ditut, mugikortasun arazoak edo balima ditut, zuek aztertuko duzue, egoera eta ahalbideratuko didazue trapezioa egitea. Hori da, begira, jarriko dugu kasu erreal bat, eskolan daukaguna. Dekogu mutil bat, Prader-Willi sindromea daukana. Bai, Prader-Willi sindromea da, orpoan egiten den, jaioberriak direnean, orpoan egiten diren froga hoiek. Bai, ziztada batekin eta odoltanta bat ateratzen da, zer egiten da? Hori da, eta da gaixotasun arraro bat, hor ikusten dana, bai? Eta da giharrak oso bigunak direla, eta, bueno, beste gauza batzuen artean, baina fizikoki, da giharrak oso bigunak direla, eta ez daukazu indarrik, ez badozu lantzen, ez daukazu indarrik, bai? Eta holako mutil bat daukagu, eta berari gustatzen zaio, justo, zuk esan dozuna, trapezioa gustatzen zaio. Bueno, bera etortzen da zirkuko klasetara, normal, eta guk klase osoa eramaten dugu, ez bakarrik trapezioa dantza, baina, bueno, helburua da, helburu bat da, bera trapezioa lantzea, ze berari hori gustatzen zaio, eta gainera, bere gaixotasunarentzat oso ondo doa trapezioa lantzea. Zergaitik, ze trapezioarekin gorputzeko goiko atalak lantzen ditugu pilo bat. Oso indarra lantzen dugu. Vale, beraz, ordeko guz, bi lan lerro oso garrantzitsuak. Bata gustatzen zaiola, hiru, bata gustatzen zaiola, bestea, jente, diagnostikorik ez daukan jendearekin dagoela lanean, eta hirugarrena da, berari ondo dagokion zeo zer lantzen ari dala. Bale? Bai. Orduan, hau da guretzeko inklusio reala. Eta guk pentsatzen dugu, eta beti esaten dugu, leku guztietan egon behar zala, kirol guztietan egon behar zala, inklusio reala, kirol guztietan, eskolatan, leku guztietan, bai? Hau, barkatu elzimostea, baina, hau ez da ohikoena edo normalena. Normalean ikusten duguna da, aparteko zerbait, antolatzea. Adaptazioa, adaptazioa esan nahi dut, hori, egokitua, ez da, egokitua, baina ez da gauza, bera. Nik pentsatzen dut, hemendik urte batzuetara, ohikoa izango dela inklusio reala lantzea. Eta guk esango dugu, guazi ginen lehenak, eta esango digute, zildu zaitezte, zuek zarete friki batzuk. Baina egia da. Egia da friki batzu zaretela, baina egia da, hau ere. Bai. Biak dira egiak, Elsi. Egia da. Daramatzagu ja 5 urte, hau lantzen, inklusio reala lantzen, bai? Eta horrezagaitik daramatzagu 4 urtez, azitoki topaketak egiten. Claro, olako umeak, edo olako pertsonak, nagusiak bebai baditugu, nahi dute erakutsi zer egiten duten. Claro, normala, pertsona guztiak beste guztiak bezala, zerbait egiten duzunean da lantzen duzunean, gero hori erakutsi nahi izaten duzu, bereziki horrelako arteak, ez da? Hori da, orduan erabaki genuen, urtean behin, elkartuko ginela, hau egiteko, normaltasunaren barruan sartzeko. Ez gu, baizik eta jende guztiak, bai? Eta bide batez, jardunaldi hauek, erabiltzen ditugu dirua jasotzeko. Zertarako dirua? Ze azkenean, inklusio real hau, aurrera eramateko, pertsona eta esfortzu handia behar dugu, txitatokitik esan nahi duzu, ez da? Alegia, txitatokitik esfortzu berezi egin behar duela, hau dena aurrera eramateko, ez da? Deko guz bi pertsona, hori,
pertsona hauekin lan egiten dituztenak, ze batzutan klase osoarekin daude, baina laguntza berezia behar dute. Bai, ze bestela jauzi aldira trapeziotik, edo bestela ezin dute klasea jarraitu, bai, orduan laguntzaile bat dago. Giza laguntzaile bat, laguntzaile humano bat esan nahi dut, alegia. Bai, batzutan bebai da materiala, material bat egokitzea, ze zirguko materiala batzutan ez dago egokitua, orduan materiala bai batzutan egokitu behar da, baina gehien bat da humanoa, bai. Behar dugulako pertsona, adibidez dekogu garunezko paralizia, edo daukagu sindrome de Down, edo daukagu hipoxia, edo daukagu, bai, olako kasuak gogorragoak direnak baditugu. Orduan, behar dugu norbait, tea kasu batzuk oso gogorrak direnak, orduan, behar dugu norbait, irakaslearen aparte, irakaslea klasea egiten dagoen bitartean, bestea laguntzen dio pertsona horreri, bai, klasea jarraitzeko, ze bestela zer gertatuko zan, atzera geldituko zan. Bai, orduan, ez dugunez nahi dugu pertsona hori aurrera jarraitzea, hori. Bai, orduan, jardunaldi hauekin lortzen dugu dirua. Diru laguntza. Orain, galdera bat bururatzen zait hemen. Zalantzari gabe, ondo justifikatutu duzu, zertarako den diru hori, ez da? Baina, hau egiteagatik badaude jasotzen dituzue laguntza publikoak esan nahi dut, edo ez dago sentsibilizazio hori oraindik ere, a ber, dekogu Bizkaiko Foru Aldunditik diru laguntz txiki bat, 2.000 euro inguruko laguntza. Baina, claro, urte osoa ordaintzeko gaizki. Bai, 2.000 euro, deno dakigu noraino iristen diren 2.000 euroak, bai. Hori da, osea, hori, eske soldata bez ez dugu, pertsona baten soldata bez ez dugu ordaintzen, bai. Orduan zer egiten dugu, joaten gara inguruko kooperatibetara, edo inguruko elkartetara, edo inguruko enpresetara, azaltzen diegu, ja ezagutzen gaituzte, baina azaltzen diegu zein den gure egoera, eta jardunaldi hauetan eurei publizitatea ematearen truke, eurek dirua jartzen digute, bai, dirua emoten digute. Eta hortik ateratzen dugu falta zaigun finanziazioa. Komertzial lanak egin behar izaten dituzu orduan, ezta? Badakizuzuk zirkuan denetarik egin behar dugula. Bai, konturatu naiz. Denetarik egin behar dagoela. Eta kasu hontan ere orduan, azitoki topaketetan ere, dirua jarri du, baina zer imaginatu behar dute? Herritarrek jarri dutela dirua, edo nola izan da? Bale, izan ditugu babesle batzuk, bai, babesle horiek adibidez, esan alditut, Bai, bueno, esaitzazu, bai, horrelako helburuekin batekin balin baute, esaitzazu, venga. Goizeko ordu txikietan gaude, ez diat herrietarik egingo, lasai. Gure komertzialak lo daude oraindik, tranqui. Bai, ez da. Bale, alde batetik, lehen esan dut Bizkaiko Foru Aldundiak gutxi ematen digula, kasu honetan jardunaldea egiteko pizka bat gehiago ematen digu, bale? Gero, Gernikako kulturetzeak bebai, elkarte moduan atratzen dituen diru laguntzen artean bebai ematen digu. Musikako udalak bebai, Ajangizko udalak bebai, laboral kutzak bebai ematen digu. Maier da hemen inguruan dagoen kooperatiba handi bat, bebai, Maierrek ematen digu, Alakranak da Bermeon dagoen beste kooperatiba batek, bebai ematen digu, eta gero jasotzen dugu, eta gero enpresa batzuek jartzen dute, en especie edo zelan esaten da hori. Esan edo merchandising-ean edo... Adibidez, Eroskik adibidez ematen digu parte hartzaile guztientzako baskaria prestatzeko.
Hemen dagoen izoskitegi esaten da? Zelan esaten da? Izoskiak saltzen dituen enpresaren bat da? Bai. Bai. Bueno, hori. Bai, heladeria, bueno, ez dakit. Bueno, horrek bai ematen digu dirua. Gero badago, izena esango dut, bestela, klaro, esango dute, oie, Majita, batzuk esaten dituzu eta besteak ez. Hori da, orain joan zaiburutik. Bueno, joango naze pentsaten eta esango dut, bai? Azkar, Elsi, azkar. Dekogu sortik baladiz lezin, adibidez, fotokopiak egiten digula. Ematen du tonteria bat, baina fotokopiak egiten dizkigu, bai? Eta orduan, horrela lortzen dugu dirua, eta gero jendeak utza batzuk jartzen ditugu, eta jendeak dirua jartzen du. Eta nik badakit, poltsikoetatik, familietako poltsikoetatik irtetzen den, azkenengo sentimoa ere, balio berezia daukala, bai. Bueno, bereziki, enpresenak oso importantea dira, baina herritarrek jarritako ere, bai, dudari gabe. Bai, hori da. Hori da, bale? Orduan, omago txiki da hori, bale? Orduan, hauek jartzen dizkigute tareak, bueno, eta gero autismo Euskadi, aztu dut autismo Euskadi, bale? Vale, denak esan dituzu, Elsi, hartu arnaza. Bai, nik pentsaten dut denak esan dituzu, ze gero, ez ditut problema batean sartu nahi, Gero, denak esan dituzu, ez da? Vale. Esan ditut, ikusten dut kartela, bai. Ederki. Bai, gero aurton eukidogu, ekintzak, bai. Jartzen dugu goizeko 11:00-etatik, arratsaldeko 7:00-etara ekintzak, eta ekintza horiek egiteko, behar da dirua. Edo dirua edo jende ona. Adibidez, aurton, zure esku egurrezko jolasak, egon dira, edo Saibor, edo Zirko Txosko konpainia, edo Tobi Pompa Solidarias, bai? Eta hauek adibidez etorri dira eta ez digute kobratu. Bai? Beraiek hori, bai, ez dute dirurik jarri, baina beraiek ez dute kobratzen. Eta hori da, beste dirua lortzeko beste modu bat. Eta laguntzeko beste modu bat, dudarik gabe. Bale. Orduan, bueno, jendea, orain ebaluazioarekin hasiko gara. Bai, nola atera dira gauzak, kontatu. Osea, gaude maite minduta jendearekin, ze goizeko 11:00-etatik beteta egon zan, jendeari oso laburra egin zitzaion, eguna, 11:00-etatik 7:30, Osea, ordu desente izan ziren. Bai, desente. Jendeak frogatu ahal izan zuen zirkutaier inklusiboa, egin ahal zituen eskulanak, aurpegi margoketa, globoflexia, pompak, bai, pompa erraldoiak badakizu. Gero joan ginen zirko ikuskizuna, eta bole zirko ikuskizuna ikusten, oso barregarria eta pilo bat gustatu zitzaien, bai. Ostean zurezko jolasak eta egin genuen tailer sensorialak, tailer sensorialak, bale? Eta gero egin genuen zirku eskolako gala, eta hemen parte hartu zuten txitatokiz aparte, Barakaldoko zirkodomoa etorri zan, eta etorri ziren Arabatik, Gasteizetik Azirkarte. Azirkarteri egin genion, gogoratzen bazara, egin genion Astotur elkartearekin lotuta. Bai, elkarrezketa bat egin genuen, ez da? Hori da. Ze oso proiektu polita daukate, eta etorri ziren gugaz eguna konpartitzera, eta bueno, oso ondo pasatu genuen. Por cierto, barkatu, ia noiz ekartzen duzun beste lagunen bat, Baitere, aspaldian ez diguzu. Prestatzen ari naiz. Aspaldian ez diguzu inor berririk aurkeztu, Eta, bueno... Gero, bukaeran esango dizut, ingo dizutolako urrengo, zelan da, spam, ez da spam. Spoilerra. Ostia, behira, Spama ez. Spam gutxi hemen, alba da bintzat,
Eta bueno, gero euki genuen txokolatada, eta gero saibor euki genuen, bai. Bai. Eta bueno, kalkulatzen dugu 400 pertsona baino gehiago elkartu ginela egun osoan zehar. Argazkiak harritzekoak dira, jende piloa, jendea oso pozik, harrituta zer ikusten zutenari buruz, osea, eta horton gauza berri bat sartu dugu, eta da, bueno, sortu dugu txitatokin, guk, esaten dugu Cuarentonas Team, bai, egin dugula, eta, bueno, amak gara danak, eta, bueno, ni irakasle moduan. Hau zer da, 40 gorakoen zer, 40 gorako amen taldea. Amen taldea. Ni nago irakasle bezala, bale? Baina hori, gero eta ama gehiago ditugu hor zirkoa egiten, eta horten egin dute lehenengo aldiz erakustaldia. Ai, zen nervioa, gorduan. Ba, izan da itzela. Oso, ondo, ze batzutan amei bebai gertatzen zaigu, adin batera helduta ematen du gu pasatzen garela, ez dakit, 10. posturara gure lehentasunetan, ezta? Eta, bueno, tartetxu bat eskaintzen diogu gure buruei, pixka bat zaintzeko. Bueno, nik amauek nahi ditut egun batean, zurekin hemen, Ia komentzitzen dituzun pare bat edo. Fijo, motivatu batzuk dira, bai. Zurekin batera hemen, tarte oso polita egin dezakegu, osatu dezakegu, dudari gabe gainera, Bueno, vale, saiatuko gara. Ari naiz apuntatzen, segi, barkatu. Ez, eta bakarrik hori, kriston egitaragua izan zala, jende ugari bildu zala, lortu genituen 1.000 euro baino gehiago, 1.100 piku, oso pozik, eta bueno, urrengo urtekoa ja, irrikitan heltzeko. Heltzeko, ez da? Ze honek ez da honekin bukatuko. Hau esan duzu, 4. aldia zela, ez da? 4. aldia izan da. Beraz, 5. bat ere egongo da, ez da? Olako harrera izan da, eta horrelako jende mordoa elkartzea lortuta, nola ez pa, ez da? Bai, a ber, nahi izango genuke, Bizkaiko Foru Aldundiak pizka bat diru gehiago motea, eta holan gube lasaiago hartzeko, bai. Ze azkenean ondo, lehen loreak bota dizkietzu, orain hasi pixka bat astintzen, zaplasteko txiki-txikiak ematen, bai, eman. Musutxuak dira. Musutxuak dira. Bueno, ondo, bai. Bueno, diru pixka bat gehiago jarri ezala, hori esan nahi duzu, foru aldun. Diru laguntzatan, hori da, eta listo. Eta, bueno, hau esan da, ez dakit ja denbora askorik daukagun. Azken 2 minutu geratzen zaizkigu, ez? Vale, erabiliko ditut kontatzeko, urrengo programan ekarriko dugun sorpresatxoa, bai? Egon naz berbetan UPV-ko irakasle bategaz. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle batekin egon zara. Bai, matematikeetakoa, eta esan dit, zirkua eta matematikak, begira, orain nire besoa ikusten balin baduzu, dena olioi purdeteta ikusiko duzu. Nita zenbakiak. Gustatzen zaizkizu? Ez naiz, ni hitzekin beti asko zero beto moldatu izan du naiz. Bai, ez da niri, bai. Hori hola da, zesatean nahi duzu, izango da elkarrizketa bitxia, zen naiz, matematikak gorroto ditut, osea, nik zuzenean esaten ditut, gorroto egiten ditut, baina oso interesgarria da berak zelan lotzen dituen zirkua eta matematika. Orduan, ekarriko dugu, eta berarekin berba egingo dugu horreri buruz. Matematikak, unibertsitateko irakasle batek nola zirkuarekin lotu dituen. Hori da, kontatuko duguna orduan urrengo atalean, ala? Bai. Kontxo, bai, karameloa jarri diguzu, hau parean, beraz... Bai, ez da. Bai, kuriosia sortu zein niri ere, orentxe, bai, pentsatzen dugu entzulei ere, baina... Ez gehiegi aurreratu, Ez, gaur egin dugun berbaren zeo zer gehiago jakin nahi badute, azitokito paketak bilatu interneten, agertzen garela hor, eta dana saltzen da, proiektua eta dana, eta egotea adi, ze urrengo eta, matematikak. Matematikak izan dira. Azken galderatxo bat, inoiz burutik pasa zaizue, horrelako arrakaste izan da azitokito paketekin, inoiz burutik pasa zaizue Gernikako hori beste nonbait errepikatzea? Urte baten egin genuen Bermeon,
eta oso ondo funtzionatu zuen bebai, baina azkenean ez gara taldeain handia errepikatzeko. Errepikatzeko, Bai, ze nahi genuen mantendu Gernikakoa, eta orduan bikoitza egin genuen urte baten, baina alarregi da guretzako. Bai, ze, karo, talde osoa hau egiteko bolondresek gara. Bai, kuriositatea zen, esan nahi dute, ia aztertu dute duzuen, edo ez Gernikan egin, eta kitxo, eta urtean bat, eta ondo, eta listo. Guri deitzen badigute herri batetik nahi dutela zeo zer egin, gala inklusibo bat, edo dana dalakoa, aztertu dezakegu. Baina egun osoko jarduera egiteko... Hori gehitxo igual, ez da gehitxo. Bai, gogorra da. Oso no, argi geratu da. Elzi Salvador, txitatoki zirkuko bihotza. Bai, Gari, mila esker beti bezala, placer bat izan da zurekin hemen berbetan egotea. Baita niretzat ere, zurekin hizketan egotea, eta gainera jakin da, urrengo atala ere oso interesgarria izango dela. Elzi, muxo handi bat, zain du? Berdin, aio.